Irailaren 3an 100 urte bete zituen Luis Iriondo Gernika lumotarrak eta irailaren 26 honetan gaurko egunez hil eginda. Bere 100. urteurrenaren harira omenaldi beroa jaso zuen Luis Iriondok Gernika lumoko udalaren partez. Gogoratu, Luis Iriondo Gernikako bombardaketaren biziraulea izan dela eta horren testigantza kontatu izan du hainbeste urtetan. 14 urte zituen bombardaketa egunean. Berea da gainera El Chico de Gernika liburu autobiografikoa. Bombardaketaren lekuko izatearekin batera, bere benetako pasioa pintura, margolanak izan dira. Bere omenez, aurten, Aire Zabaleko lehenengo margo lehiaketa ere burutu da. Goian bego ba, Luis Iriondo.